Gatikako baserriak, liburu hau, eskuartean dekoten liburu hau, Gatikako udalak Labairu Fundazioari egin eutzon enkargu bat izan da, eta guk egin dugune da ikerketa. Zer da liburua? Bada Gatikako aldea etzen katalogo bat. Ez dira agertzen Gatikako etxe guztiak, jakine. Hemen, erabili dugun kriterio bat izan da, 1850 baino lehenago eraikitako etxeak sartu dire. Guztire, 106 aldea etxe. Ez hemen baserria imini dugu, baina, Gatikan eta Urdulizen eta inguru honetan baserriari esateko aldea etxea erabiltzen da. Ninaz, Jonás Zurbano Beaskoetxea, Alzaga. Nacido en barrio Zurbano, caserío Beaskotxe. Bueno, da Olabarri. Hemen bizinaz, eskunduna zen nikona. Pedro, beitia zertutxa. Eta baserren izena, intxusti. Loli Bilbao Ostolozaga naiz, Gatikan jaiota. Bizi nintzen baserrian, nire aititek, nire gurasoak, gu horrauki genuen baserri bat. Madariaga, dauda Madariaga berri. Lana egiteko, ikerketa egiteko 3 fase bereiztu behar dire. Lehenengoa da artxiboen araketa, eta horretarako batez bere artxibo 2 erabili doguz, derion bertan dagoan Eleiz historia artxiboa, eta hor batez bere 17. mendeko bateo registroak ikertu doguz. Ze hor agertuten da jentearen abizen moduan agertuten dire etxearen izenak. Eta gero ja Bizkaiko Foru Aldundiko artxibora jo gendun. Eta digitalizatutako artxiboak arakatu gendu zen, eta gero 17. mendeko zutegiak, Federaciones de Bizkaia esaten dana, hori oso dokumento importantea da, Bizkaian herri guztietako baserrien zerrendak datoz, 3 data desberdinetakoak, eta gero badagoz beste zerrenda batzu, polizien erroldaketa bar, eta orduan lehenengo eta behin da araketa, artxibo guzti horren araketa. Hori dana kontrastatu behar da herriko jenteagaz. Zegaitik, ze gauza bat da lehen zelan esaten jakon, edo lehen zelan agertuten ziren baserrien izenak, eta gaur egun zelau erabilera dan sarri estatos bat. Nire izena Maria Jesus Azkue Goirigolferri, naiz. Eta, hemen Butroin jaio bertan, eta bertan bizi danen, klaro. Eta baserrin izena Martin Txune da. Eta nire famili hemen, bastakit, 17. menden ja hemen egon zan. Nire izena Javier Valle Iturregi. Baserriak 3 izen ditu. Kimera, Ibarbengoetxe eta Ibarguengoetxea. Askotan, puzzlea osatu behar izaten da. Eta hori da 2. fasea, ahozko kontrastea lekukoekin, eta gero egin behar dana da, baserri bakotzaren fitxa idatzi. Katalogoa, Gatikako baserrien katalogo hau, auzoka banatute dau. Eta Gatiken 9 auzo dauz. Butroi, Igartua, Ugarte, Zertutza, Libero, Gorordo, Garai, Urresti eta Zurbao dire auzoak. Auzo bakotzak deko bere kapituloa. Eta kapitulo horren hasieran dago mapa baten kokatuta auzo bakotzeko baserri guztiak, non dagozan jakiteko. Eta gero, baserri bakotzaren ganeko informazioa zein emoten dan, lehenengo eta behin zein dan toponimo normalizadua. Zer da toponimo normalizadua? Izen hori zelan idatzi behar dan. Ze gauza bat da zelan idatzi behar dan, eta beste gauza bat da zelan ahoskatuten dan edo jenteak zelan esaten dutzon. Gero beste alde batetik lehen esan dugun moduan, artxiboen araketa bat egin dugu, orduan informazioan sartzen dana da, behintzat guk erabili dugun informazioaren arabera, nos agertzen dan dokumentatuta lehenengoz baserri hori. Eta denporan zehar, aukial izan dauzen izen desberdinen bilakaera. Eta gero egin duguna, edo behintzat merezi dudaben baserrietan, morfologiaren aldetik, berezitasunak dauki esanen aldetik, egin dana da baserri bakotzaren deskripzio laburtsu bat, eta argazkia. Miguel Sarria, Elordui, eta Lauxerri baserrikoa. Nire izena da Nekane Arrieta, Rementeria, eta hemen jaio nintzen oindala 76 urte. Baserrin izena Urrutxu.
Bueno, baera honetako lanak oso garrantzitsuak dire, batez bere herriko ondarea dalako. Eta baserrian ganean berba egiten dugunean, alde batetik deko ondare materiala, ze baserria bera ondare materiala da, eraikin bat da, baina, gero beste alde batetik, hizkuntza bera bere badau, eta toponimia bera bere badau, eta ondare materiala da. Baserri bakotxateko igual bere izena, igual dator familitik, edo hemen dagoz, igual adibidez frontoia artepe, arte bat egon zelako. Bai, enpresa bezala, errota enpresa bezala egoten zela txinean, eta enpresa bezala egon zen urte askotan, pero ja baserriko gauzak deskastu direnean, ja itxi dugu eta etzekoa bakarrik egiten dugu, etzeko lana bakarrik errotan. Etzea dagoa, beltizata edo horrenak ordue, 1618. Hau amena Ola barri izena baina dago guregaz burrine egin zan lekuet. Butroiko jauna zen baserri honen jabea eta gu ginen errentariak. Aitzitek erosi hau nahu, ez da gitzen temporada. Nire amak 6 urte deko zela etorri ziren hona. Aitze fabrika batean hasi izan, eta nire aitzitek jeun hemen, okite zen behiek, eta gero bai izen zan ere, zen da, errementari. Ez dago idatzita. Baina hemen ez alagon baserririk, 17 mender artean edo lantxe. Eta izen zirela nahi bi, eta eurek ebiltzen zirela beti arrainako, peskan eta horrela. Eta hemen txabola moduko bat egoten zala. Eta claro, hemeko baserritanak izeten zirelez Kastilloko usan banak, egun beten tosien arraina handi batzuk ez, eta eron ziren zen Kastilloko usabari. Eta orduan ez batzen, bueno, ia honek gizontxu biekia zer gure dauden, eta gure derena emoningo dutzeu. Eta zen, guk gure duguna da gaukor txabola dekun lekun, etzetxuetik egite. Orduan egin zeuden. Eta batek Martin Ukieulez izena, bakagun ipinotzen Martintxune, etzen izena. Duna dana modun, hemen aldeako etzei bakizu. Esan gutzu, hemen etzeko beharra egiteko, etzeko ganadua purbeto egiteko, eta ingiru egiteko, gauze normala. Azkenengo hamarkadetan asko aldatu da bizimodua, herritarren bizimodua, eta gatika ez da salbuespen bat horretan. Orduan gaur egun baserri asko utzik geratu dire, gaur egun jente gitzi bizidalako ja nekazaritzatik eta abeltzaintzatik. Orduan baserri batzuk konpondu egin dabez eta familietako bizileku izaten jarraitzen dabe, baina beste asko zoritzarrez gaur egun ustute dagoz. Orduan denporan, nire txikarra da, gazte denporan, hemen baserri guztietan, etzean jenderen generoaz biztezak jentea. Fabrikeri pesan egon. Gero hasi ziren fabrikek, horra neka amale bamoz urte daukindeu zenean, mungira fabrikek etortan hasi ziren. Eta gero, ja jente geldi, barriarritako jente bere, fabrikera jode izan da. Hemen nik gaztetxutetik urten honen beti, beharren lehenengo fabrike batera, edo itxosoan, eta gero kamioez beste 54 urte. Baserriak askotan irudikatzen dugu zala, eurek isolatuta, ezta? Euren lurren artean edo soloen artean hortze txanpinoitzu baten moduan, ezta? Baina eta era horretako baserri asko dago gatiken bere, bakarrik dausenak, ezta? Baina egia da asko dago zala gero ausunetzuetan sortu direnak, eta horrek toponimian badauko eragine. Horregaitik dekoguz delortu goikoa, delortu bekoa, delortu erdikoa, edo gorordo aurrekoa, gorordo atzekoa, gorordo txu, lehenengo jatorrizko etxe bat sortzen da, eta gero ondoan sortzen direnak, horren izena hartzen dabe, gero beste gehigarri bategaz, ezta? Eta ezaugarriekaz hasteko, hemen ikusten dozue adibide bat. Lehenengo esan behar dana da, gure baserriak batez bere harriz eta egurrez eraiki izen direla, horrexe biek direla material nagusiak. Gero ja, sasoi batetik aurrera adreilua bere erabili zen da, ezta? Baina, sarri pentsaten dugu, harrizko horma sendoak, ze baserrietan hormak izeten dire, igual 50 edo 60 zentimetroko hormak izaten dire, eta pentsatzen dugu horixe dela baserriaren sostengua. Baina baserriaren behintzet, baserri zarretan, baserriari eusten deutzona egurrezko egiturea da. Egurrezko ageak dire baserriari eusten dotzenak.
Gero hori, mendeak aurrera joan ala, aldatu eginda, baina hemen gatiken ondino badagoz, baserri batzuk, etxe aurrean ikusten jakesanak, goitik berako ageak, enbor bakarragaz egindako ageak, eta horrek dire sarrenak, sarrenen ezaugarriak horrexek dire. Gero beste alde batetik, ikusten da, teilatu aur bitara daukiela, oso gitzi dire gatikan lau haizetara daukien teilatua daukien baserriak, portalea daukie erdian, balkoia, alderik alde, soloko genero guztia zikatuteko, bai piperrak, pipergorriak edo kinpulak edo artoa eta bar. Normalean etxe bizitza bikoak izeten dire, bestaldekoak biziten dire, gehienetan familia bi egon dire baserrietan, eta orain dela denpora gitzirarte pasadan mendearen hasierar arten gehienak errentadoreak izen dire. Horrek esan gure dau, ez direla izan baserrien jabeak. Errenta bat ordaintzen izen den dabela jaubeari eta gero erosi dabela baserria. Gehienetan portalea dauki erdian, esan duten moduan, eta planta bi edo solairu bi aukiten da. Behan egoten dire sutea, gelapare bat, leku batzuten sala moduko bat, karrajua, pasilloari esateko karrajua erabiltzen da hemen, eta gortara joateko karrajua, eta gero gortan ganadua egoten zan, eta gortatik egoten zan goiko pisure. Eta goian egoten zan lastegia, bedarzikuak eta gordeteko, kamarea, soloko generoa, eta gero kaxak, garia, eta artoa, eta holangoak eta gordeteko, eta leku batzutan gelaren bat bere egiten zan goian, ze orduan familiak handiak izeten ziren. Eta orduan, leku nahikorik ezaguanean behan, goian bere gelaren bat egiten zan. Hori izen da tradizioa. Zer gertatzen da? Gaur egun esan dugun moduan, bizimodua guztiz aldatu dela, eta lehen gortea egoan lekuan, gaur egun txokoa dagoala, edo garajea dagoala, ze, klaro, etxeak eurek bere bizimoduagaz batera aldatu egin duguz, eta geure behar izanetara egokitu duguz. Nabarmendu gureko neuke, Euskal Herriko kulturan baserriak auki dauen garrantzia. Gure tradizioan auki dauen garrantzia, sarritan pentsaten dugu, baserriak etxe bizitza direla, eta etxe bizitza badire jakine familia baten bizilekua da. Baina gero bada ganaduaren aterpe, edo izan da ganaduaren aterpe, izan da beharlekua, izan da biltegia, izan da templu espirituala, eleizagaz loture auki dauena, eta horregaitik hain garrantzitsua dalako, baserriak Euskal Herrian izena daukie, izen propioa daukie. Eta gero jende asko gu bezala, eskonduta joan ziren beste leku batetara, baina gehienak bueltatu gara herrira. Ni laguna deugaz bizituztikoak, hemen. Beste leku betera joan keran, igual oin konturudunaz, hau asko apresiatzen dutela, eta jubilata, ni hemen hau edertu. Baserri berezia dana dire, eta karo, katike oina azkenen egin dire olako etxe bizitza barri batzuk, eta izen da katike herribet bakarriko dituna baserriak, edo etxe barria, bakarrekoak. Orain ja apurbet badana aldatu da, eta katike bere bai. Era honetako ikerketen garrantzia esan dugu zein dan, baina oso argi dau helburua gero guzti hau gizarteratutea dala. Eta jendearen artean zabaltzea ze. Liburu bat egiten bada eta gero apalean gordeta lotzen bada edo informazio guztia kajoi beten gordeta lotzen bada, alperrik gabiltzez. Orduan gure dugune da, informazio hau alik eta jente gehiaren gana heldu daitela.